Gure bizkiek ere ezin ba emakumeen egun hau paso eginda alboan utzi. Hortxe abiatu dira zesuma zerbilatuko Ixiar eta Estitxu Eizagirre, gure bizkiak. Euskal fauna! Mundu honetako eskalafoian izan daiteken gauzarik okerrena, Hego Afrikan beltza izatea da. Baina bada zerbait okerragorik. Hego Afrikan beltza izateaz gain emakume izatea. Ezin esan daiteke emakumearen egoerak aurrera egin ez duenik. Gure aitona amonen garaian, emakumeari geratzen zitzaion ia aukera bakarra ezkontzarena zen. Eta umeak eukitzea, zenbat eta ume gehiago, hobe. Eta ezkontzeko bokaziorik ez zuten nahi, monja izateko bokazioa galitzen zitzaien, edo jostuna bestela. Gaur egun ordea, emakumea etxetik kanpoko lanetan murgildu da, eta honek bere egoera asko aldatu du. Orain ez baita etxeko lau hormetara mugatuta bizi. Gainera, etxetik ateratzeak autonomia ekonomikoa ekarri du. Eta hala ere, oraindik, emakumeek etxeko lanak egiteko denbora bilatu behar izaten dute. Harrikoa, plantxa, aspiradora pasatzea eta aurren heziketa dena erortzen da euren bizkar. Zama hau guztia jasateaz gain, emakumeak bere burua erakargarri egin behar du. Grabitate eta zartzaroaren lege guztiak hautsiz. Hau da, inguruko guztien ardura bere bizkar hartzeaz gain, denbora aurkitu behar du ileapeindegira joateko, depilatzeko, aerobika egiteko, zeluliteari gerra egiteko. Bai, hain sexiak omen diren takoiak jantzirik, gizonezkoekin batera egin behar du lasterketa emakumeak. Naiz eta lan beragatik, 130 gutxiago kobratu. Eta hori, emakume izateak gustatzen zaidanaren kursilada hori aipatu gabe. Edo giza espeziaren jarraipena ziurtatzeko duen ardura aipatu ere egin gabe. Oztopoak oztopo, emakume izatea ez da harro sentitzeko arrazoi bat, baina ez da gure burua gutxiestekoa ere.